errefuxiatuek Belgraden, Serbian, berotasun pixka bat izatea. Horixe zen Tolosar talde baten helburua. Horrela adierazi zuten prentsaurrean urtarrilaren 23an astelenez. Arropa, oinetakoak eta dirua biltzeko deia egin zuten Zumardi elkarteko eta bidaiarien txokoko kideek. Urtarrilaren 27an, ostiralez, hasi ziren Tolosako San Francisco elizaren atarian, arropa, oinetakoak eta dirua biltzen. Herritarren erantzuna ikaragarria izan zen. Bilketa 2 egunetan egiteko asmoa bazuten ere, lehenengo eguna amaitzerako, erropa gehiago ez deramateko deia egina zuten ekimenaren gidariek. Josu Iztueta eta Mauro Marotiesekin elkartu gara. Belgraden izan diren 2 tolosarrekin. Beraiek azaldu digute asmo honez betetako egitasmo honen jatorria. Baita azken asteetan egin duten ibilbidea ere. Europan errefuxiatu krisia handia da. Greziakoak izan zuen aktualidadea, baina gerora beste gune batzuk ere badaude, horietako bada Belgrado, Serbiako hiriburuan, eta negu gogorrak eman zituen irudiak ikusita, pentsatu genuen zerbait egin behar genuela, naiz eta berandu xamar ibili, eta naiz eta jakin gukan egin genezakena partxe bat besterik ez zela izango egoera orokor zail batean. Sortutza hasi baten gure inguruko 4, 3, 2, 4, 5 launen artean ideia, gero deialdia luzatu genuenen egia da gure inguruko jende guztia implikatu behar izan genuela, erantzuna izan zen berehalakoa eta azkarra, eta bai Bolondes aldetikan, eta edo herriak emandako babesa izan zen txalo iteko modukoa. Hor, aipatu bezala, ideia eta asmoa izan zen apala. Ginen 4 lagun, 2 furgoneta, gure helburua zen 2 furgoneta bete, dirua lortu hango gastu eta gasolina patzeko, eta holaxe izan deialdia. Kartela lagun baten bitartez, nagoren bitartez luzatu egin genuen. Deialdia astebeteko izan zen, arropa bilketa ostira eta larun bata, eta igandean ateatzeko asmoa zen. Eta ostiralen bertan jendea etortzen hasi zanen, kontuatu ginen olatua handia zetorrela. Guk deialdia egin genuen neguko arropa biltzeko, eta lekua, zita leku izan zen San Franciscoko arkupe hori. Konturatu ginen, ostirale guardirako 2.000-3.000 kilo arropa bilduta zeudela. Hori bezain importanteagoa beste 2.000 euro bilduta zeudela. Oso tristea izango izan, atzeko arkupe hori arropaz betetzea eta gero hori bialtzeko dirurik ez paleo. Eta ostiralean gainezka egin genuen eta pentsatu genuen larunbateko pixka gelditu behar genuela. 2 furgonetako asmoa pasazan trailer batea, 2 trailerretara, eta gogorra izan zen jendeari esan behar izatea, laguntza honena izango zala ezer gehiago ez ekartzea. Hori oso gogorra egiten da, jendea borondateakin datorrenean, batzuk urrutitik datozenean, eta frustrantea izan liteke beharra dagoen leku baterako laguntza eskatu, eta zuk esan behar badiazu ez gainezka egin dugu. Baina barkamena eskatu nahiko genuke, baina pentsatzen dugu jendeak ulertu zuela. Bildu eta sailkatu dena Bolondesen bitartez. Jende asko hurbildu zen, asko, egia da, asmatu genuela ez, arropa biltzeko eta sailkatzeko formula horretan, izan ziala metro kubikoko poltsa honik horiek ekartzearena, eta sailkapen egin genuen, ahal izan genuen bezala, eta korrika eta presaka, baina ondo eman genuen. Oso gogorrak, iritsi zine giratzea txarra litzateke, tristeare bai, baina gainditzea ez da asko zobea. Deitu genuen lehen krisi gabinetea eta erabaki genuen trailerra bideratu behar genuela, gau hartan bertan arkupe ustutzeko. Eta gero, hainbeste jende etortzen zen eta batez ere kanpotik etortzen ziren asko. 27 lekutatik dituzuten gauzak ekartzeko. Jende asko egin zuen arropa bilketa, baina arropa pilaketa egin zuen. Hori ezin zion irtera eman. Jakin zutenean hemendikan trailerra aterako zela, etortzen zian herrietatik furgoneta batekin da bikin. Beraz, haietako viaje bakutza zen gure hasierako asmoa. Eta odun hori bideratzea oso zaila izan zen eta izaten ari da. Gure aholkua da, mesedez, ondo informatu, ez arropa gehiago bildu,
zen bestela arazoak egon litezke hori ara eramateko eta behar bezala banatzeko. Harremanetan jarri garraio enpresarekin, egia da bete zutela bere hitza, puntualki etorri zian, eskaera egin genuen, Bolognesen eskaera kamioiak kargatzeko gure inguruko sare sozialen bitartez, eta erantzuna orde bai izan zen txalogarria, 20-30 pertsona etorri zitzaizkigun, gertuko, sasoitsu, eta 10.000 kiloko kamioi bat bete kargatu izan genuen 30 minututan, 40 minututan. Erantzuna txalogarria. Furgonetan hasierako bi furgonetako plana aldatu genuenez, badun furgoneta bakar batean abitu ginen 6 lagun eta 500 kiloko karga. Gure asmoa zen lehenbailehen ara iristea, nolabait zetorren kamioi horrentzat, ez dakit, aterrizake pista prestatzea bezala. Gu iritxinean astelen eguadirako, kamioiak noski denbora gehiago behar zuen gu baino, zen bere muga dauzka, takografo mugak etola, espero genuen asteazken ostegunean ara iritsiko zela, azkenean behar dutxe iritsi zen, ostiral gauean, eta, asteguran ezin zen ez asko egin, konturatu ginen aduanako tramiteak zailak izango zirela, oso despatxante gutxik onartuko luketelako gizalaguntzako karga bat, gizalaguntza kamioi bat, Serbiako gobernuak ere igual oztopo gehiago jartzen dituelako laguntza baino, eta hor hasi ziren zailtasun burokratikoak. Bidea izan zen, giratu, gasoila hartu, zerbait mokaru bat Paulok eta Josemari Barriola presatako janpixka hartu, segi, giratu, segi. Bidean eguraldi ona, baina ja Eslovenian 0 zortzi gradu, Kroazian berdin, konturatu ginen etxeko epeletik urruntzen ari ginela eta topatuko genuela, espero genuen bezala negu gogor. Gu furgonetarekin ez genuen arazo askorik izan, ez ziguten galdetu zertara egindoa zen, atzeko ateak irikitzeko keinua egin zuten, baina azkenean ez ziguten begiratu. Eta, pentsatu genuen, ez da zaila izan, guretzat, seiontzat eta furgonetantzat, baina ezingo genuen imaginatu gero hurrengo 10 egunetako energiaren 80% gastatuko genuela kamioia bideratzen eta papera konpontzen eta gure biltegian deskargatzen. 6 lagunek egin zuten Tolosatik Belgraderako bidea furgonetan. Lanerako gogotsu eta indartsu iritsi ziren. Belgradera iristean, kamioi heldu aurretik, dena behar bezala prestatzea zen furgonetan joan zirenen helburu nagusia. Tolosatik bidalitako materiala banatu aurretik, burua uste bat baino gehiago izan zituzten joan ziren boluntarioek. Kamionarekin guia astelena txalden are itxi ginean, egia da, areako biden hasi ginela mezu jasotzen, ez? Bai agiri batzunak, eskaera burokratiko batzuna, iritsi astelena txalden elkartu ginen bertako elkartekoekin, hasi ginen ikusten zenbat traba, zenbat muga, zenbat bai biltegi aldetikan, bai ematen genuen kopuruaren gatikan, eta bertan ginela arazok izan zian bata beste atzetik, bai aduanako despatxante ziala, arropa desinfektatzeko agiria zala, oinetakoekin arazo zauden, ezin zian erabilitako oinetako sartu, ez zuen inor ardura hartu nahi kargarekin, eta azkenen korapilatu zen goiti bera dena. Eta horrek energia gastatzea aparte, eman zigun denbora luze geratu izatea bertan. Tren geltokiaren atzeko barrakoietan daude, 800 lagun, 1000 lagun, esan behar dau kanpamentu ilegal badala, jende bat badago kanpamentu ofizialetan, baldintza hobeagoetan, ez honetan, hobeagoetan, baina hemen dagoen jendea da, normalen jende gaztea, ez Siriatik aldindakoa, baizik eta Afganistanetik aldindakoak gehienak, Pakistanetik gutxi batzuk, eta topatu genuen ilunpean sartu ginen, su inguruan jendea,
ketartean konversazioak entzuten genitun, eta berotzeko trenbideko trabiesak erretzen zituzen, horre suposatzen duen zu gutxi eta ke askorekin. Eta, egoera guretzat izan zen, hasierako inpresioan nekatuta iritsi ginen, eta, impactante izan zen. Jakin genuen handikan aurrea, kudeatzen ikasi beharko genuela, emozioak, indarrak, etxipenak eta danak. Osa, ez zala izango bakarrik egoera laguntzeko energia, baizik eta izango zala alba da ez desesperatzeko alegina. Egia da, seikolo talde bat ginen eta zorionez gure inguruko jendeaz aparte, beste lagun batzuk etorri zen gurekin, aipatu Arkaitzen laguntza, Dani Burgiren laguntza, eta hauek dagoeten eskarmentuengatik bai mundun zehar eta kazetari aldetik eta tramiteko ardurak beraiek hartu zuten. Eta gu arduratu ginen pixka logistika, bileratan, gero bertako barrakoietako jendekin harremanetan jarri, suhiltzaileekin, sukalde bat jarri zan martxan, eta aspertzeko betek ez genuen neuki, lana oso efiziente izan zen, eta nik pentsatzeko nire ustetan behintzat bertatik etorritako taldea indartuta etorri gea eta gauzak ondo egin da. Bai, holakotan, uste eta aipatu dugula inoiz, bilotzakin pentsatzea baino buruakin pentsatzea hobea izaten da, ez da erreza izaten. Momentu batean Arkaitzek esan zuen, hemen datorkigun olatu aurre egiteko, lehenbizi gure burua zaindu beharko dugu, atseden hartu beharko dugu, oia loin beharko dugu, hasieran gure asmoa furgoneta loitea zen. Han ostatu txiki batean, 12 euroko loa behintzat ziurtatu genuen, hango otorduak ere egiten duen batzuk guretik, besteak hango taberna batzutan, horiek gure patrikatik ere egiten genituen, baina eskerrak horri zen bestela atseden hartzen dituen 8 orduetatik gainontzeko 16ak zian oso nekosoak izateaz gain, iaia etxipenezkoak ez, eta, hori gaina oso gertu genukan, tren geltokitik 5 minutura, ONG-tatik beste 5 minututara, oso ondo kokatu ginen fisikoki bertan. Gero jakin genuen, debekatuta zela furgonetan lo egitea, debekatuta bakarrik ez, baizik eta zigortua zegoela ere bai, eta hori bil ginen, askotan pentsatzen genuen arazo txiki bat konpontzen ari ginela, eta beste handiago batean sartzeko arriskutan genuen. Banaketa egia da, gure helburua bertan ginela izan zen, kamioia barrua sartu, trailerra alokatutako biltegi honetan ustu, eta suerteko genuen, izan bezala, ane ginen egun haietan, kasu honetan, tuterako neska batekin jarri ginen harremanetan, 4 hiletetako jundana, eta gonbidapenain genion pixkat, koordinazio edo pixkat ardura hori hartzeko. Behmendik eskoletik jundako beste talde bat zion, Printxerpi aldetikan, hau ere bai egunetan mugatuta zihoazten, eta han gehatu zian, 2 furgoneta, 4 pertsona egun batzutako. Bikote bat guendik handao eta bihar bueltan etortzeko asmoa daukate. Aste guzti honetan banaketa beraiek egiten edia eta oso ondo dijoa, oso ondo da banatzen eta oso kontentu gaude. Arropa pilaketa egitea oso erresa dela, baina gero gastua daude, kamioi bat bialtzea, zerga eta guztia aduana gastuta 4.500 euro inguru kostatzen da, han pagatu behar dira hainbat gastu, sukaldea ekipatu genuen, generador erosi genuen. Orain arte 12.000 euro egongo dira gastatuta, oraindik kontu guztiak ez ditugu zehaztu, beste 12.000 euro geratzen dira. Diruri gabe ezin dira hainbat gauz egin, ezin da arropa gara bidali, ezin da han ezer erosi. Eta hori garbi eduki da, hori guk garbi xamar geneukan eta orain ezin besteko iruditzen zaigu. Inori okurritzen bazaigu urruti laguntzeko gauza hemen biltzea dela irtenbidea, ez inoitu hango arazoa konpondu ez da hemen beste problema bat sortu. Basamurtua osatzeko garaian, hondarrale bakoitzak du bere garrantzia. Tolosatik bidalitako elkartasun keinu bakoitzak izan du eskerron irrifarra. Bihotzetik sortutako ekimena izan da honakoa. Baina aurrera begira, bihotzaz gain burua erabiliz eta hotz pentsatuz egin beharreko elkartasun keinua.
Area joan ginen galdera batzukin, erantzun batzuk ekarri ditugu, galdera askoz gehiago. Egoera orokorra larria da, osea, milaka persona, milaka dabiltza beraien herrialdetik ihesi. Noraezean, noabait iritsi dira, baino handik ezin dute atera beraien helmuga den herrialdera iristeko. Europako agintariek ez dituzte esandako kopuruak, kupoak betetzen. Gu bezalakoak egin dezaketena da zerbaitetan lagundu, handik etorri ginean behintzat sentsazioa geneukan, norbaitekin kontuk esan ditugu, norbaitek gu laguntako sukaldetik beroa jandu, norbaitek hor kargatutako mantakin lo egin du, norbaitek etxetik ekarretako zamarra jantzi du. Hola balantzea ikusita ezer gutxi dirudi, baino ezer gutxi hori ezer ez baino gehiago da. Baino ez dakigu aurrerantzean honek segida bat behar du, segira hiruran dago, zati bat. Voluntarioak alea juteko prest baldin badaude ere segida emateak merezi duela iruditzegu, baino ni behintzat garbi daukat, naiz eta optimista naizen bizitzan, soluziorik ez daukala eta luze jungo dela arazoa. Eta iritsiko dira beste negu batzuk eta iritsiko dira bezala beste udaberri batzuk egoera pixka bat erraztuko dutenak. Gure aldetikan aldan guztia iteko prest gaude, beti de buru erabilita, guen bizitutako eskalmentutik ikasita eta gure mugak kontutan izan da. Josu esan bezala, honen tegin nola esan, ez dugu ikusten ez, honen nun bukatzen den arazo hau eta zer izango da soluzioa. Igual, etorri berriak gaude, nik uste unkituta, pixka bat etxituta ere bai, guain tea bezala reposatzen utzi beharko ditugu hainbat gauza eta erabakiak serio hartu eta buruakin hartu. Zeren bolondrez asko eta intentzio honeko jende asko ez du esan nahi efizientzi gehiago daukagunik. Eta hori ikusi dugu eta onartzen dugu hanka sartu dugula gauza batzutan eta behintzat gauza horietan ez dugu berriro hankaik sartuko. Eta iruditzen zaigu gauza batzuk bideratzeko balen baino esperientzia gehiago daukagula. There's no kissing.